Arratsaldean earki gaude, kafearen momentuan, ikusiko da afoniarik badegun instrumentuan. Danak alkarren aldamenean, danak alkarren juntuan, arratsalde ona doltzik eta hasi gaitezen kantuan. Arratsalde on bertso zaleak, bete zaigu mai buelta. Tokiz aldatu dugu saioa eta ez da berriketa. Ordutegia atzeratu da, naiz hor jira eta buelta. Pentsatxaldeko 6ak bitarte, itxaron digute eta. Baina bazkaltzen aritu dira gaur zai zeuden bitartean. Aldameneko tenadorea sartu dit begin artean. Honen belauna haren eskua besoraino bapatean. Orain badakit ze sentitzen dun sardinak lata batean. Arrazoi duzu gaurkoa izan da, gauza nahiko arraroa. Izatez ere ñañarrin dago, garesti metro kuadroa. Baina uste dut ez ote ginen eta burla gabe doa. Zu antxoa bat lata barruan eta ni esparragoa. Esparragoa eta antxoa, lagun onak dienez bik, aldamenean eseri zaita, kontu batzuk esan dizkit. Hainberotasun haundia zegon ezkerreta eskubitik, xirri geiteko egun ona zan, baina launek fallatu dit. Beraz lagunak fallatu dizu, etzenuen ez graziko, baino ez pentsanik zurekin enuen irabaziko. Xirri egiten hori zer daizu, ta gu gara bi sasiko. Hainbeste urte elkarrekin ta, jaezkara hortan hasiko. Nola demontrea hasiko gera orain olako kontuan. 11 aldiz ibilia naiz plazan eta konbentuan.
berdin zinean, berdin ondartzan, edo ayuntamentuan, sekula inorrezta eseri, bersolarien lekuan. Arrazoi duzu etorri gara, agindu zaigun bezela, esan baitzaigu bersolariak, banku honetan ginela. Okupaturik gu etortzerako ta ohartu naiz horrela, egia dela mundu honetan, mailak ta mailak daudela. Ordu bitako iritsi gera jatetxearen pareda, txuri bat hartu azeitunak jandanaitik zegon aukera, etorri gera kantu tokira, lotxa ez egon sobera, noizbait Eliza jundako nere, zein joaten da aldarera. Propio gorde zaigu lekua, hemen eser gintezen sei, baino okupatu egin dutela, harrigarri egin zait nei. Neri bezala orgentozela, arrarointzaio ikerrei, ala esan dit gure tokian zeudek abaskalta milei. Beste aldeko irakurketa egin leike berehala, deitutakoan azaltzen gera beti bikote formala, reserbautako tokia eta otorduare degala, sarritan aztu egiten zaigu, errixea gerala. Ta iristean mai iskinera, gezurrik ez dut esango, Mileik horrela esan didala zoruan tingo izango. Gaur bersotan guk egingo dugu, zeukiagu gogo frango, zezuek egiten badezute, hain zaila ez da izango. Leku hartzen zaila segonda esertzeko aleginez, disimuluan etorri dira, alako pausaje finez, eseri diren tokian nola, euren azan gaur jakinez, nik uste nuen kopla txiki bat, botako zula gutxinez. Badakizue bersolariak, ez gara gauza mutuak, eta aitzaki hartu ditugu geundela juntuak. Abaskal milei ez zaiteztela sentitu hain da mutuak, opari eman dizkiguzue lehen 10 minutuak. Txindokipe hain elegante, hain dotore eta hain zabal,
Menditontorrak ia zelaiak hartu ditu bere magal. Herri honetan ez dira bizi ez Mileita ez Abaskal. Bai haien ordez ikusten ditut ia 201 kaskal. Beraz alderik ez dagoela, Mileitik ta Abaskala. Hemen ikusten ari zarela jende bastante kaskala. Zuzen dezagun gure bersoa, zer gara piko petrala, gure hizketan ez algarari bi politiko bezala. Hitz egiteko hemen behar da egundoko ausardie. Politikaren mundu honek du egundoko komedie. Egia esan politikoak oso errez bizi die. Bietako bat gezurra da ta bietako bat egie. Bersolariak hitz neurtua du, ta hoiek erretorika. Gu ostatutan aritzen gara, ta eurena basilika. Mingaina errimaz beterik dugu itzulika, itzulika. Elkarri adar pixkat jotzea, hoixe gure politika. Politiko egibiltzen duten, gezurrik eta marmarrik. Euren mitinegia ez dute lehenago zuten indarrik. Juliotanik plaza erdian, nekatzen ditugu gerrik. Eta jendeai osten diogu, irriparrea bakarrik. Arrazoi duzu ezkara egiten, besteren txamponen jabe. Gusoni gara bi bersolari, poeta edo trobadore. Gerri nekatzen ditugula ta iker seguru altzaude. 11 urte daramazuzu, gerririk nekatu gabe. Egia esan nahi zuen baina, gezurra izan da zeharo. Julio ere moduan nekatu gabe luzaro. Nere ustetan nekau behartzen dunzuk iker baino gehiago. Zure gerri edagoelako nerea baino orago. Hortan arrazoi ematen dizu, ez duzu arrazoi faltik. 11 aitzur saio eginda bainago aspalditatik. Baino gerriko minik ez daukat, lehen baneukan atik. Faja jantzita ibiltzen naiz ni, 17 urtetatik.
Hamazazpikin ibili zinen nunbait fajaren planean. Letra ispi bat kanbiatuta aldatzen da azkenean. Ta asintxiok hola eiten zuen, nik bai zuen edadean. Ta kontun izan ari zen dala diputazioa berean. Asintxiorrena urrena hobezenuke, komentaioak aguanta. Zeren bestela bersolariak izaten du zenbait kanta. Gure artean ze alde dagon, bersoak egi zanta. Ikerta Julio faja jantzita, tau fajaro galanta. Ala behar sartu zaitugu berriro gure sesion. Gure asintxio pozik bizi da, kamineron ofizion. Gaur hilabete ikusi nuen Donostin diputazion. Ta pentsazazu kotxea ere bestate garran gauzion. Beraz asintxiok utzita dauka, lana bezala txofertza. Zapatak ere txarolezkoak, korbata eta traje beltza. Bizi modua ez da batxarra, zergatik eman ezetza. Horren bidea segitzea da, Zubeldiaren ametsa. Egunen baten jartzen bagera biok aurpegiz aurpegi. Diputazion honen bidea Ikerrek behar du segi. Baina Julio esango dizut bihotzetik hiru egi. Egia esan behor zalekin, enaiz biatzen gehiegi. Behor zaleak gehienez dauzka, behor adina joare. Ikerrek lana aldatu zuen, eginda karpeten jabe. Diputazio hori aztazu, esaten dizut bazpare. Talkate lana bukatu ezak, diputazio hori gabe. Bizi modua aldatu zait bai esango dizut egia. Buruko mina izanagatik zabala bezin handia. Bizi modua aldatu da ta berdin nere historia. Garai batean zakur bat neukan, ta gaur lau sekretaria. Hortik kontuak, atera zenbat lan egiten dun lagunak. Jornal batentzat lau jornal dauzka, nolako etorkizunak. Gure herrian berriz, gorritin handaude tontor urrunak.
pagatu egin beharra dauka, alkate jarri nahi duna. Ez nik hori ulertu eta azaldu zazu suabe. Julion ere bizimodua aldatu dezu goita be. Nere ejemploa Jon jauna dugu, hemen daukat parez pare. Ondoko danei eraiten die berak gutxigo eindare. Ba orduan ez da gaizki biziko, ordikoa azten. Behin entzun nuen gauza bat eta geroztik ez zait ahazten. Naizta batzuek fama txarrakin erraz ditugun nahasten. Egiten bezain gauza zaila da besteri egin arazten. Goazen orain txikira, jodezagun ondo. Landatzeko badago, makina bat soro eskubira, begira badet mila gogo. Ezautu alzenitun las chicas de oro, ezautu alzenitun las chicas de oro. Las chicas de oro daude, aldamenekoak, ze aurpegi elegante, ta ze soinekoak, oik ezagututako zorionekoak, oik hiru aizpadira iztuetanekoak, oik hiru aizpadira iztuetanekoak. Abaltzik eta aldean zen nobedadean, iruko elegante eta dotorea saldu zaiguna gaur. Mai ondora bea ezin disimulauta, sorgin itxurea ezin disimulauta, sorgin itxurea. Zeiru aizpa jator dauzkagunak hemen, alde baten arantxa hitz egin dugu lehen, bestaldean Angeles naiz hain gerua ez den, ta erdian eseri da Andre Madalen, ta erdian eseri da Andre Madalen. Arantxa bazpadare poliki ibili, Madalen ezazula bizitzak iskali. Angel ere hor dago ez haua estali, igual esan behar nun Angeles de Charlie, igual esan behar nun Angeles de Charlie.
seriotu dituzte orain betileak, bersolariak gara eta ez praileak, jubilatu aurretik ziren langileak, ta orain omen dira jaboiegileak, ta orain omen dira jaboiegileak. Hamaika horrelako ditugu entzuten, tailerrera gustora omen ziran juten, jaboia egin dute horren beste urten, Jose Marin txampue hauek egin zuten, Jose Marin txampue hauek egin zuten. Kantariari nintzen, modu atseginen, baina ikerrek hortan segitu ezinen. Jose Marin txampuak askezurran gainen, igual bota behar luke ikerrek min gainen. Igual bota behar luke ikerrek min gainen. Kantuak izaten du mila ondorio, kantatu dut horita horren beste lio, garbi esango dizut nik lagun Julio, min gaineko hilek ez dute balio, min gaineko hilek ez dute balio. Berso pare jain ginen, gu aspaldi baten, baino entzulek nola bihotz bat daukaten, ikerraritzen dan nahi duena esaten, ta Julio ondotik jaboia ematen, ta Julio ondotik jaboia ematen. Olakoak geratan arren errenditu, bihotz txarrik ez tegu mesedez kupitu, bersolanak olako gizaten baititu, bateganka sartuta beste korregitu, bateganka sartuta beste korregitu. Sarri sartzen baikara, beharrezten gaiera, beti ongi kantatzen jendeak zaileda, baino zehari gara zailetik zailera, obedegu pasatu guk beste maiera, obedegu pasatu guk beste maiera. Hemen bota jaboia ta pasa fregona, kanbiatzea igual genduke ondona, beida gazte jendeak hemen daugan forma, Maiortan ba omen dago mekaniko ona, larai, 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 mekaniko ona.
endika da, gauza ezaguna. Andoni da, aigurela garuna. Forren lan egiten du, ze esku biguna. Naiz Andoni izentzat, hain diren txukunak, Harrison Ford esaten diote laguna. Larai, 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 diote laguna. Adurrek izan zuen aberik grabea, izurratu zitzaion honi tratorea. Andonina joan da ez asma urdea, aldatu omen zion ambientadorea. Larai, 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 ambientadorea. Ai Andoni, mekaniko antzeko, tailer horretan zabiltz, aurreko zatzeko. Marka igual hobe da modernizatzeko, Forra kotxe txarra da gaur Bilbon sartzeko. Larai, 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 gaur Bilbon sartzeko. Beraz fama honeko Andoni mutila, bani ere nabile mekaniko bila, gure etxen pasada kriston miskan bila, erruedea pintxauta daugat karretila. Larai, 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 daugat karretila. Iker baserri baten dabil zoriontsu, pentsa sarde batekin honek ze esfortzu. Errueda pintxatuta zaudela gerozu, nunbait simaur gehiegi kargatzen diozu. Larai, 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 kargatzen diozu. Aizu tratore bat det, ta ze figura, jondere paladuna dakizun modura, karretilari parrez pasa nahi du da, tomateak biltzeko ibiltzen detura. Larai, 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 ibiltzen detura. Hauze aman bizi da, baserri bikainen. Tratore txiki bat du, han hartzen du soinen. Ta igotzen denean tratore urdinen, Sancho Panza dirudi poni baten gainen. Larai, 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 poni baten gainen. Sancho Panza ez dabil gaur horren arlote, lepa ondo bikaina daukala diote, astoaren gainean tripata biote, asko zitxura hobean aldago Kijote. Larai, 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 aldago
Erantzuna emango diot horri laster. Nik jondere bat daukat, ze jondere eder. 110 zaldi dauzkat hartzen dut plazer. Zaldiko kastaino bat ibiltzen da txofer. Larai, lararai, lararai, ibiltzen da txofer. Jonderearen jabe, behin egin zan bea. Subentzioetatik ekartzun ordea. Gasoil gorria mendaren jarabea. Ta zaldie txoferra baino arabea. Larai, lararai, lararai, baino arabea. Mingain zorrotzez daukat aldamenekoa. Subentzioa gauza ezinbestekoa. Geroztik jabegi naiz han jonderekoa. Txofer zaldi arabe bat pura sangrekoa. Larai, lararai, lararai, pura sangrekoa. Segi beharko dugu aze umoreak, irazia nahi dira, kanpoan loreak, entzule urdin berde horita moreak, biak ere eskaxak gure tratoreak, biak ere eskaxak gure tratoreak. Bionak ere txarrak direla hortan ados, baina hornitu gara gu gauza gehiagoz. Lehengoan ikusi nun Facebooken kaminos, azpian jartzen zuen bendoan damios. Azpian jartzen zuen bendoan damios. Walapopen anunzio bera ageri da, kaminosek jartzen du interneten ginda, gizon honek egiten du hainbat aleginda, bizitan adamaki ailatu ezin da, bizitan adamaki ailatu ezin da. Ta paginan begira ohartu nintzen guau, andamiok sartzeko zeuzkala 3-4. Altuna motza gero ipini zuen hau. Ta azpian jarrizun esto interesau. Ta azpian jarrizun esto interesau. Ezkontzera doala geunden jakiteko, Andre gaia bilau du buru eta lepo, andamioa behar garbi esateko, aldarean aurrean musu emateko, aldarean aurrean musu emateko.
Laiata golde zarrak handauzka zabalik, burnizko arre bate atarin zintzilik, ta orain falta zaizkio andamiok soilik, ta orain falta zaizkio andamiok soilik. Gizonak izaten du 11 problema, ta aietaz aztea askotan onena, atarian omen du arre bat lerdena, Jose Maigorazteko hartuko lukena, Jose Maigorazteko hartuko lukena. Ez da gauza berdina arreta iso, Dana ulertzeare gaur eztek presiso, agian hobe genuke bi astok iso. Altunak ba omendik 1000 kompromiso, Tolosan izango da zapatu eguardian, Iere ibiltzea izango alderdian, Inbitatuak oinez da besteak gurdian, azkena ikusi inuten aizkora derbian. Txikia eta Bizente anari zirela, Gauza ezan bukatu behar dan bezala, apustu egin zuen tenisko papela. Jakintzazu pixka bat pobretu nintzela, baina gaur emango jot kartilari buelta. Beraz ekarri duzu zeo ze gordeta, Gipuzkoarren alde nere ariketa, sotoke hartuko luke zu beldian tarjeta. Baina pobreta alegre bizidan naparra, horregatik dago hain altuta iarra. naizta personak dun sarri txamponen beharra. Ondoko onpontzen dira tomate eta parra, 11 egin dugu alkarren parean, Bersoaren berezko habilidadean, ta tratorista txarrak biok nola gean. gu ez gara egokitzen modernidadean, gu hobe ibiltzen gara paiskualizarrean, Arrankatzeko ez dago modu xamurrean, baserritarra beti zerbait beharrean. soka erantzi eta tire indarrean, askotan kate auta berriro barrura, Ta berriz ere soka lehengo modura. horregatik daukagun figura. Lan egiten dugu ta oaintxe dator guda, bersolari ontzako garaini fuertena. Igual egingo dugu aragietena, San Miguelak bitartea agenda betena. sobrante izango da eranda jatena, baina ez pentsa gero hain erresa danik, Gazten mai horretan falta da edanik. Oiek edo zer gauza gazteak izanik, Siesta ingo dute gero ean etzanik. Sakales agua guztiei hobe dute eta Sácale su calimocho, este paga la vuelta. nik gonbidatuko diet esene konketa. Este no tiene un duro, yo tengo tarjeta.
genuke jardun. Hemengo zerbeza bana probatu ditzagun. Gero gehiago orain deskantsa dezan.